Nietela etortzen eta egun osoa lan. Bai, iduzkatratzen zereko lanera ez, unei faten gine. Unei, iduzkatratzeko tenorean edo lehen faten gine gara maiatzean eta orduan zer eguna dira. Pues faten gine, eta gero hartxez ilunduik etxera. Ilunduik, bai, gori bizizan girago. Bueno, pues primadan egiten duzte gala bide irurila-bete. Irurez. Ez. Maio, junio, guek. Eta martxoan baitare. Aprilean, hasten gine baitare. Bueno, geroztik, pues nik erraten nahi horunean. Etxean deskolozitzen zitzaidan niri. Gerozten ez zemiteunez baratzen banitze, igual nolaz pasen naure etxe izan. Porque goizez faten txine argiaztean. Eta hartzez dutzen txine ilunduik. Pues adio, etxe gura gero deskonozituik. Mas tristeze. Bai. Eta pestetan, behin? Ordan ere unei faten gine. Unei. Ta ez pagine unei faten, ez egun oro bat obertze, relebatzen zagute. Bueno, baina egun bat hori zeriz behin, pues, gor musika sonuz, eta ni bordan lanean. Pataka xorran. Joiama... Baina nengoz neuro, bueno, seguro laun baitare, mutilak izaten duze, pues mutil zebit baitare, ni lanean eta mutila seguro etzeo bailean, seguro ezetz. Baina, pues, klase gortan. Ni hori zer izu, ez daite batzen zaren errabia edo zer. Eta izan bazetzela senti, solo senti gure bordara, porque inkomuzkizeo iparra. Izan baze ona zera, egoa, ekarko zonata, bai iparra ze, eta erbaten zagoe herriko aurren mintzota guziak aitzen minduze, bai, porque urbilkara dugu bordo hori, bai, hori egon izan tokia. Eta, pues gori ere tokatu zitzegue, hirugarren egunean, hiruregun etzizkela sei izan, pues, hirugarren egunean lanera. Konke biramonean, taragala, bai.